Baina, nondik hasiko gara? Lehenik ikusi zer hobetu behar dugun. Ze subentzio dauden ikusi behar da. Zer finantzaketa behar dugun. Inbertitu efizientzian errazagoa da orain. Egin zure hobekuntza plana, ezagutu behar duzun finantzaketa eta eskura dituzun laguntza eta kenkariak. Sartu birkaitze eraginkorra.laboralkutxa.eu simulatzailean. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur otsailak 14, asteazkena elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan, Jaiza Arrizabalaga izango dugu Izarkometik datorrena. Hauek nerabeek mugikorra izate bidean laguntzeko helduentzako gida bat prestatu dute, eta horren inguruan hitz egitera dator. Baina, honekin hasi baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1808 urtean, Frantziako armada Iruñean sartu zen. Urte batzuk geroago, 1876an, Elisa Gray eta Alexander Graham Bellek telefonoa patentatu zuten. Egia esan, 1854an, Antonio Meucik asmatua zen. Egun berean, baina 1904 urtean, Euskal Gaztedi Bazkuna sortu zen Bilbon. Eta bukatzeko, 1929an, San Valentin eguneko sarraskia gertatu zen. Al Caponek beste banda bateko kideak hiltzeko agindu zuen. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Ostegunean, alde batetik, Palestina komikiaren aurkezpena egingo da Iruñeko hizkuntza eskolan. Jou Sakoren Palestinaren komikia itzuli du Julen Garbiriak. Jaume Gelabertek aurkeztuta, Garbiriak berak komikia aurkeztuko du hizkuntza eskolako areto nagusian, arratsaldeko 7:00. Karrikirik eta Astiberrik antolatuta, hizkuntza eskola eta Iruñeko udalaren zein Foru Gobernuaren laguntzarekin antolatutako jarduera da. Bestetik, Kortxoaren dilema izeneko antzerkia egongo da Gaiarre antzokian. Endreduzko trailer politikoa da Kortxoaren dilema. Protagonista 70 urteko irakaslea da. Etika eta filosofia politikoan katedradun jubilatua. Ezkertiarra, polemikoa eta itzal handikoa. Pronostiko txarreko minbizia dauka, baina sendatzeko aukera sortu da ezustean. Aberats ospetsu batek osasun sistema publikoari dohaintzan eman duen radioterapia ekipamendu batean tratamendua har dezake. Gaur hartuko du erabakia. Publikoki iragartzera doan unean ezezagun bat bere ikaslea izandako bat agertuko zaio ezustean. Aspaldiko kontuak garbitzera dator. Arratsaldeko 8:00 hasiko da emanaldia. Sarrerak 10 euroan lehiatilan eta online. Larun batean, alde batetik, Harri Salda izeneko antzerkia Iruñeko baluarten. Harri Salda etxetik ihes egin eta ezagutzen ez dituzten lurretara iritsi behar duten pertsonei buruzko antzezlana da. Bere herrialdetik ihes egitera behartuta dagoen neskatua da Alma. Zerua kometen ordez, hegazkinez josten dela ikusten baitu. Bidaia luze baten ondoren, leku ezezagun batera iristen da. Itxuraz, hango jendeak denetarik dauka, baina inork ez dio ezer utzi nahi. Arratsaldeko 6:30, sarrerak 10 euroan. Bestetik, Motxila 21 elkartasun kontzertua egongo da Toten aretoan, Atarrabian. Palestina eta Txernobilera helaraziko du Motxila 21 taldeak prestatzen ari den elkartasun kontzertutik eskuratutako duten dirua. Artista ezagun ugari igoko dira oholtzara. Demolde Quartet taldeko Joli Paskualena eta Iker Uizi. Zetak taldeko Peio Reparaz, Komako Brigu Duke edo Drogas. Kontzertua Totem aretoan izango da arratsaldeko 7:00 aurrera eta sarrerak salgai jarri dituzte dagoeneko.
Azkenik, Mendillorriko Zibiboxean 6:30 7:30 Basoa izeneko txontxongilo obra egongo da. Uxue kezkaturik dago, bere amonatxoa itzaltzear baitago. Basoaren sakontasunean murgildu nahi du, bertan bizi diren izaki magikoen bila. Ziur dago haietako batek lagundu ahalko duela. Basoan sartzen doan heinean, natura geroz eta misteriotsuagoa izango da. Bertan topatuko dituen pertsonaiak magikoagoak eta haiengandik jasoko dituen ikaspenak sakonagoak. Hala ere, azkenik, Mari naturako erregina aurkitzen duenean, bilatzen ari dituen erantzunak uste baino xumeagoak direla ikasiko du. Baita bere amonatxoa inoiz ez dela itzaliko ere. Basoa ostotza itxiko natura baino gehiago da. Zuhaitzak izaki magikoak bertan bizi daitezkeen esperientziak dolurantz doan barne bidai baten elementuak dira. Nola azalduko dakioke heriotza. Etorri ahal izateko 5 urte baino gehiago izan behar da, eta heldu batek lagunduta etorri. Sarrerak 3 euroren truke, aurrez izena eman da. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Nafarroak 1.800 milioi euro biltzeari utziko dio laguntza fiskalengatik. Foru ogasunaren diru sarrera guztien herena da. Alde batetik, inflazioaren aurrean, beza 245 milioi euro jaitsi da. Beste alde batetik, hazi egin dira energia berriztagarrian eta ibilgailu elektrikoan inbertitzeagatiko kenkariak. Argazki nagusian, momotxorro batek dantza bat egiten du Altsasun. Titularrean, landako inauteriak bere egun handia bizi du. Momotxorro Altsasun, mielotxin lantzen, sagardantza arizkunen eta damak errantzun. Erdiko berrian, lanbide heziketako tituludunek gutxiago pairatzen dute gazteen langabezia. Hezkuntza Ministerioko lanbide heziketako idazkari nagusiak prestakuntza duelaren alde egin du Iruñean, eta horrek enpresarekiko lotura dakar. Honen beheko berrietan, alde batetik, ostalariek aisialdirako lokaletako atezainak gaitzea babesten dute. Bestetik, Nafarroan 26.000 lan istripu izan ziren 2023an. Erkek azaldu du PPek Frijoren inbestidura negoziatzea eskatu duela. Hori koloreko berrietan, alde batetik, Euskal Larruaren lokal zaharrean jatetxe bat irekiko dute Iruñean. Beste alde batetik, Osasunako infantil taldea Arabian jokatuko du. Bukatzeko, Fura dels Bausek bere Carmina Burana antzeztuko du Baluarten. Diario de Navarraren titular nagusian, Nafarroako batez besteko soldata 6% igo da hilean, 2.083 euro gordinetara iritsi da. Lansari handienak dituen herrialdeko 3. da Foru Erkidegoa. Antzitik, erosteko ahalmena batez beste 462 euro jaitsi da urtean. Argazki nagusian, atzo eguerdian egunean erregistratu ziren auto-ilara handienak, Itaroa merkataritza gunearen inguruan. Titularrean, nekazaritzaren protestak bere horretan dirau. Dozenka traktorek arazoak sortu dituzte Iruñeko errondetan. Eskuineko berrietan, alde batetik, Nafarroako Volkswagenek langileen 10% aldi baterako lan erregulaziotik kanpo uztea proposatu du. Bestetik, Nafarroak aurreikusi du 3 urteren buruan ezingo dela amuarrainik ez izokinik arrantzatu. Azkenik, aurrezkirik gabeko gazteek estatuaren bermea izango dute etxebizitza bat erosteko. Goiko berrietan, alde batetik, jabieradaren hornidura loitiko jaitsieran. Beste alde batetik, inauteriak Altsasun eta Goizuetan. Bukatzeko, Urban, gorritxoen kondairak Budimir aztertzen du. Gara egunkariaren titular nagusian, torturaren biktimak errekonozimendu bila antolatzen dira. Euskal Herriko torturatuen talde sustatzailea atzo aurkeztu zen jendaurrean Bilbon.
Elkartasuna aitortu eta aldarrikatzen du. 2025ean topaketa bat antolatu nahi du. Argazki nagusian, Bilabona Amasako herritarren agerraldia. Titularrean, Bilabonak babesa agertu dio ertzaintzak zauritutako gazteari eta kargari buruzko azalpen argiak eskatu ditu. Goiko berrietan, alde batetik, 57 urteko langile bat hilda Durangoko galdategi batean. Bestetik, Euskal Autonomia Erkidegoko sindikatuek greba deitu dute martxoaren 12. Goiko berrian, su-etenaren inguruko negoziazioak Kairon, presioa Israelengan. Balizko su-eten baten inguruko negoziazioak Kairon dute berriz epizentroa. Bertan bildu ziren atzo Egiptoko presidente Abdel Fattah al-Sisi eta CIA-ko zuzendari William Burns. Han daude Katarreko lehen ministro Mohamed bin Abderrahman, Israelgo inteligentzia agentziak eta Hamas eta Jihad Islamikoa. Israelgo armadak bitartean 20 urteko gazte bat hil zuen Zisjordanian. Hego Afrikak nazioarteko zigor auzitegiari Rafahko biztanleak babes ditzala eskatu zion. Ezkerreko berrian, erreala ametsetan jarraitzeko giltzaren bila ari da Parisen. Artefaktua atalean, ikusei arte tour, hasiera baten aurreko amaiera. 5 urte dira Gorka Urbizuk, Galder Izagirrek eta Dabiz Gonzalezek berri txarrak taldearen agurbila aurkeztu zutenetik. 3 kontinenteetan zehar 74 geldialdi dituen bidai luzea. Berria egunkariaren argazki nagusian, Bilabona Amaseko herritarren agerraldia. Herrikide zaurituari askatasuna adierazi eta azalpenak eskatzeko. Titularrean, gure semea inauterietan zen, ez liskarretan parte hartzen. Ertzaintzak Tolosan zauritutako gaztearen aitak polizien esku hartzea deitoratu du. Begi batean ebakuntza egiteko esperoan dago gaztea, ospitalean. Ezkerreko titularrean, Euskara eskakizunen harira. Gipuzkoako Aldundiko 119 lanpostu kolokan daude. Airean dago postuak egonkortzeko prozesuan parte hartu duten izagaien izendapena. Hizkuntza eskakizunen kontra helegite bat jarri dute, eta LAB eta ELA kalera aterako dira. Eskuineko berrian, lankidetza Galizian. BNG-rekin harremanak normalizatzea erabaki du Anobak, eta lankidetza prozesu bat hasi dute, Galiziako subiranismoa birformulatzeko. Igandeko bozetan, litekeena da BNG-ek xuntako presidentetza lortzea. Hauen erdiko berrietan, alde batetik, torturatua saretzeko deia egin dute, aitortzarako bidea elkarrekin egiteko. Bestetik, martxoaren 12an greba egingo dute Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako langile publikoek. Azkenik, Oiane Zuberoa Garmendia idazlearen hitzetan, dibertitzea izan da poema hauek idaztea, jolastea, gauza arruntei beste dimentsio bat ematea. Goiko berrian, mielotxin dantzan lantzeko karriketan. Inauteen egun handia izan dute. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, eskola jardunaldiaren eztabaidan ez da jantokietako langileon ahotsa entzuten ari. Datorren astean bozkatuko da Nafarroako 152 eskoletan datorren ikasturterako ordutegia. Jantokietako langileak kexu dira beren iritzia ez delako entzuten ari egunotako eztabaidetan. Jardunaldi jarraituak 100 lanpostu eta jantokietan egiten den hezkuntza kolokan uzten ditu, azaldu dute Euskal Herria Irratian. Eskuineko berrietan, alde batetik UPN-ek berdintasun printzipioa urratzea leporatu dio Tafallako udalari, 2 lanpostuetan euskara eskatzeagatik. Bestetik, lan batzuek hil egiten dute, beste batzuek aldiz ez dute bizitzen uzten. Txostena aurkeztu dute gaur LAB, CGT, ESK, Steilas, EHNE, Etxalde eta 3 sindikatuek iaz izandako lan istripuen inguruan.
gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteazkena, giro eguzkitxoa gailenduko da eta berriz ere temperatura nahiko altua izango dugu. Goizean zerua ia oskarbi egongo da, baina arratsaldean zurixka agertuko da, erdi mailako hodeiekin eta goi hodeiekin. Hego haizea ibiliko da berriz ere, baina atzo baino biziago. Arratsalde gau partean zakartu egingo da. Temperaturan ez da aldaketa handirik espero. Kantauri isurialdean 20-22 gradu arteko balioak neurtuko dira, eta hegoaldean 16-17 gradu artekoak. Ostegunean aldaketarik nabarmenenak arratsalde erdialdetik aurrera espero ditugu. Goizean eta arratsaldeko lehen orduetan hegoaldeko haizearekin jarraituko dugu eta temperatura maksimoak epelak. Aurreko egunetan neurtutakoen antzekoak. Hodeiak aldiz ugariagoak izango dira eta zerua erdi mailako hodeiekin eta goi hodeiekin estali samar agertuko da. Ez dugu baztertzen goizean han-hemenka euri pittin bat egin dezakeenik. Arratsalde erdialdetik edo amaieratik aurrera aldaketak espero ditugu. Haizeak mendebal ipar-mendebaldera egingo du. Temperatura jaitsi egingo da. Zerua erabat estalita geratuko da eta euritara joko du. Gauean zaparradak nahiko orokorrak izango dira. Kaixo eta ongi etorriak gaurko elkarrizketara, oraingoan Jaiza Arrizabalagarekin gaude, Izarkometik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, Nerea, ondo, eskerrik asko, gonbidapenagatik. Zuri etortzeagatik. Zer da Izarkom, kontaitu iguzu pixka bat? Izarkom Euskal Herriko telekomunikazio kooperatiba da. Izarkomen helburua azkenean telekomunikazio burujabetza da eta da proiektu bat herriak erabaki dezan nolako komunikazioak jaso nahi dituen. Eta noiz sortu zen? Bai, Izarkom 2017an duela 6 urte gutxi gorabehera aurkeztu zen, eta azken finean 3.200 gora bazkide dauzka eta hazten duen proiektua da. Bulego nagusia Irunen dauka eta lehengo pasaden azaro amaieran ireki genuen Bilbon baita ere nodo deitzen diogun bulego berria. Bulego honetan denda funtzioa betetzeaz gain, azkenean bertaratu bazkidetzak egin eta zerbitzua kontratatzeko aukera dagoelako. Bada espazio bat baita ere, ekonomia sozialeko eragile ezberdinekin bertan antolatzeko bai formakuntzak, tailerrak, hitzaldiak eta espazio hori erabilgarri izateko aukera proiektu berriak sortu eta aliantzak sortzeko. Eta edonor izan daiteke bazkide? Bai, edozein telekomunikazio zerbitzu, bai mugikorrak, internet zerbitzuak, kontratatzeko asmoa duenak edo beharra duenak kontaktatu dezake eta hori, bazkidetza eginez gero, zerbitzua kontratatzeko aukera dago. Eta laguntzarik jasotzen duzue? Laguntza diru publikotikan esan nahi duzu edo... Diru laguntza. Ez. Ditugu, bai egiten ditugu eskaera puntualak zenbait laguntzetarako kontratazioak direnean edo, baina orokorrean ez da diru publikotik laguntzarik eskatzen. Eta orduan bazkideak aportatzen dutenetik subsistitzen da edo nola moldatzen zarete? Hori da. Bazkideek egiten dute, ekarpen bakarra egiten dute, hasieran 50 eurotakoa, eta azkenean kontsumo kooperatiba bat izanik, bereien eguneroko kontsumoek bideratzen dute kooperatibaren lan-ekintza. Izarkometik gida bat prestatu duzu, ezta? Azken aldian mugikorraren erabilera handitu izan delako. Eta, seme alabak
mugikor izate horren prozesuan laguntzeko helduentzako gida bat egin duzu, ezta? Bai, hori da. Azkenean, gida hau sortzearen arrazoia ulertzeko pixka bat ulertu behar da baita ere Izarkomen beraren izaera, bai? Beti esaten dugu Izarkomek zerbitzuak euskeraz ematen ditula, euskalduna, kalitatezkoa, baina kontsumo arduratsuaren alde egiten dugu eta irabazia osmori gabeko kooperatiba da. Horregatik, normalean eskatzen digutenean aholku bila edo etortzen direnean bazkideak guk ez dizkiegu datuak emango ahalik eta gehiena, ez? Igual beste telekomunikazio enpresek egiten duten bezala, saiatzen gera beti bazkideen beharrei erantzuten. Eta bai kontsumoari dagokionez, eta baita ere kezkak edo adibidez landa eremuetan ere konexio iristen ez denean, bazkideen beharroi erantzuten diegu zuntz instalakuntzak edo beste modu bateko internet konexioa eramateko leku horietara, ez? Eta hemen azkenean berdina gertatu zen, bazegoen kezka bat gurasoen artean, guraso edo amona edo izeba osabak, bai? Bazkide batzuk etorri ziren galdezka, azken finean lehenengo mugikorre hori ematerako orduan, gure iritzia jakin nahi zuten ze momentu zen guretzak baraiek ikusten gaituzte, ez? Erreferentzia moduan, ez? Telekomunikazioetan aholkuak emateko orduan, eta orduan nahi zuten gure aholkua, ez? Ze momentu iruditzen zitzaigun guri egokia gailu hauek eskuratu ahal izateko edo eta hor lanean hasi ginen ze kezka gero eta zabalagoa iruditzen zitzaigun zela eta esan genuen, honi erantzun bat emateko zerbait egin beharra dago eta ez zitzaigun iruditzen erantzuna zenik email batez bidez idaztea edo gida txikitxo bat normalean wifia instalatzerako orduan edo fakturak irakurtzeko egin ditugun gidak bezala, hau zerbait potoloago zela iruditzen zitzaigun eta zerbait egin behar genuela. Orduan, honekin lanean hasteko erabaki hartu genuen, eta pixka bat horrela hasi zen, edo horrela sortu zen gida hau. Eta nola sortu zen eta gero, noiz sortu zen eta nola izan zen prozesua, sormen prozesua? Bai, begira, azkenean oso gai potoloa da, gazteetan jartzen dugu fokoa eta genekin azkenean behar hau nahiko zabala zela. Orduan lanketa hasi genuenean, topo egin genuen Son Konexio da telekomunikazio kooperatiba da, Katalunian dagona, eta bereiek bazukaten gida bat, guia para familias crueles y malvadas deitzen dena, eta oso oinarri ona iruditu zitzaigun gure eskuetara etorri zenean eta irakurri genunean, esan genuen, begira, hemen badaukagu nondik hasi, bereien lizentziak ere ala ustez diguten eta bereiekin harremana egin eta oso harreman ona daukagu, eta bereiek ere gure ideia proposatu genien eta pentsatu genuena izan zen gida hau hartu eta hemen Euskal Herrian mugikorren auzian lanean zebiltzan ekimen ezberdin eta pertsonekin kontaktua egitea gida hau osatze aldera. Bai, pixka bat Euskal Herrira ekarri eta bereien ekarpenak ere jasotzeko asmoarekin. Eta egia esan beharra da, bai pertsona eta bai ekimen guzti hauek parte hartu dutenak gidan, eskertzekoa bereien asmo eta prestutasun osoa, ze hasieratikan lagundu digute eta hasieratikan egin dituzten ekarpena benetan interesgarriak izan direlako. Eta non aurkeztu zuen gida hau edo non dago ikusgai? Bai, gida abenduan aurkeztu genuen Durangoko azokan. Bai, iruditu zitzaigun leku egokia zela, azkenean Euskal Herri osoa biltzen duen azoka delako, eta bertan egotea garrantzitsu iruditu zitzaigun, justo Gabon aurretik askotan mugikorra hau izaten da opari. Eta guk ez dugu oparitzat ikusten oso tresna potentea da, eta esaten genuen, guazen kontzientzia batzuk piztera Gabonan aurretikan, eta ia esan oso harrera ona izan zuen Durangoko azokan, aurkezpen bat egin genuen, eta gida bertan banatu ahal izan genuen, eta orain banaketa lanak antolatzen ari gera.
Gustatuko litzaiguke Euskal Herriko hiri eta herri gehienetan punturen bat bilatzea, gida banatzeko eta gida hor jaso ahal izateko, eta bueno, antolaketa lan horietan gabiltzanez, aurreratuko dizuegu hemendik aurrera, nun eskuratu ahal izango diren gida fisikoak. Gida digitalai dagokionez, gure web orrian eskuratu daitezke, eta PDF-a jaitsi eta listo. Eskoletan egongo zaretela irakurri dugu, egon zarete da edo ideiaren bat da nola antolatu zarete? Vale. Gida honen aurkezpenak egiteko, eskoletan egon nahiko bagenu ere, ezingo dugu, ez dauzkagu baliabide nahiko, azkenean gu telekomunikazio kooperatiba gara, eta hezitzaileak edo hortan dabiltzanak. Eta bai, aurre ikusten dugula, Bilbon egin dugu aurkezpen bat lehen aipatutako nodoan, Izarkomen Bilboko dendan edo bulego honetan, aurreko astean egin genuen aurkezpen eta solasaldi moduko bat, YouTubeen ere ikusgai dagoena, eta aurre ikusten dugu urtea amaitu baino lehen beste 3 edo 4 aurkezpen egin ahal izatea, leku ezberdinetan oraindik ez ditugu finkatu, ez dakigu eskolak izango diren edo beste mota bateko lekuak, baina bai, eman behar diogu erantzuna agertzen den gizarteko beharrari. Eta zeintzuk dira, behin aurkeztuta, zeintzuk dira ikusi dituzuen gurasoen kezka nagusiak? Bai, gurasoen kezka nagusiak azkenean horiek dira, ez? Gu ez gera izan mugikorren munduan hezituak, eta orduan falta zaigu jakitea nola hezi, gailu eta mundu digital guzti honen aurrean. Azkenean, sentido komuna edo beti esaten dut, ez? Erabili behar dugu, baina galduta sentitza ere normala da. Gizartea oso azkar doa eta badaude baina 11 urtetatikan mugikorra ematen dieten gurasoak eta ikusita aurrek bestek mugikorra daukatela, ez? Esaten dute, sortzen dago horretxean liskarra handia, ez? Nik ere nahi dut, egia da, pantailekin eta etxeko gailu konpartituekin hasten gerala oso txikitatikan, ez da gauza bat 11 urtekin hasten dena, oso txikitatikan gaude pantailak, daude gure esku eta lanketa hasi behar da oso txikitatikan. Eta azkenean hori gertatzen da, ez? Ohitzen baditugu edo ez dakizten bat orduz pantailen aurrean edo jolasten dela edo zerbait ikusten dela egotera, gero bereien gailua erabiltzen eta denborak murrizten hastea, zailagoa izango da. Horregatik esaten duguna da, txikitatik hasi behar dugula heziketa honetan. Eta kezkak horiek lirateke, bai? Nola egin, gazteak ez daitezen erabilera desegoki horretan edo erori, ez? Adikziotaz, sestinaz, hitz egiten da, eta pixka bat baita ere pribatutasunaren kudeaketan, ez? Eta nik uste dut gurasook lehenengo trebatu behar garela horretan, eta gazteari eredu on bat eman, eta gu gerorri hasi eredu on bat izaten. Eta gida hau atalka banatuta dago edo nola dago antolatua? Bai, gidaren helburua hori litzateke, ez? Etxeetako ingurune digital hori, ahalik eta errespetuzkoena, hezitzaileena, pedagogikoena izatea, eta horregatik, ataletan banatuta dago gida hau, izango litzatekela lehenengo atala edo lehenengo pausoa beharrak edo identifikatu ahal izatea, gero gailuaren erabilerari buruz hausnartzea, eta azkenik akordio bat egiteko baliabideak eman nahi ditu. Lehen aipatu duzu guraso asko edo heldu asko, askoen galdera zela ze momentu den ona lehen gailua izateko, ez? Edo,
aurrei gailua emateko. Eta zein da adin tarte hori? Bai, hau adituekin ere lanketa egiterako orduan, aipatzen genuena asko zen, ze zaila den adin tarte bat edo behintzat adin bat ematea, ez? Azkenean dagoelako oso lotua heldutasun mailarekin. Gazte bakoitzaren arabera izango litzateke pixka bat, ez? Eta erabilpen egoki bat egiten irakatsi egin behar diogula, ez? Orduan, pixka bat elkarrekin egin beharreko bide bat bezala ikusten dugu, eta gailu bat ematea inoiz ez dela egon behar lotuta pixka bat sentimendu horri, ez? Bestela, nik ere bai, baizik eta gehiago iritziko kritiko bat sortu eta hortikan etorri behar duen zerbait bezala. Eta zeintzuk dira nerabek mugikor batean ikusten dituzten beharrak? Edo zergatik dute nahi hori edo behar hori mugikor bat izateko? Esan dugun bezala, nerabek azkenean besteen berdinak izan nahi dute, ez? Bereien taldekoen berdinak izan nahi dute, eta antsiedade handia sortzen dira hortik kanpo geratze horrek. Horregatikan, gurasoentzako ere oso zaila izaten da, momentu hori iristen denean, hau da, bera mugikorrik gabe geratu den bakarra, zure semea edo alaba, eta nola gestionatu hori, ez? Ze, klaro, bera kanpo gelditu da, eta antsiedade handia sortzen dio, eta kontatzen zizkiguten baita ere esperientzia batzuk, zeinetan, adibidez, gurasoen aplikazioarekin zeuden gazteak edo, jakin da nola gurasoen mugikorra zen, taldetik, WhatsApp taldetikan ere gazte horiek botatzea, taldeak bota egiten dituela, ez? Gurasoek bestela kotilleatuko duten edo horren beldur. Eta azkenean horregatikan gu proposatzen duguna eta Euskal Herrian ekimen asko egiten ari direna da gurasoen arteko akordioak. Bai? Mugikorraren atzeratze hau denen artean edo maila berdinekoen artean, gurasoen artean erabakita, urtebete gehiago atzeratuko dugu eta horrela ez da gertatuko krisi hori edo ebitatu ahal izango dugu krisi txiki hori eta pixkanaka zerbait mailakatua eta akordio baten baitan lortu behar horiek asetzea, ez? Elkarrekin egoteko edo geratzeko beharra baldin badaukate, sortu moduak, ez? Maila horretako gazte taldean beraiei gelditzeko, eta estrategia ezberdinak badakite lantzen ari direla, guraso talde ezberdinak, eta gero eta guraso talde gehiago dago zorionez, eta nik uste dut, bidea olatu bat etorri dela, eta bidea egiten hasi dela, eta pixkanaka joango direla gurasoiek ere dituzten kezka horiei eta erantzun bat ematen. Eta zein izan daitezke gazte hauek egin ditzaketen mugikorraren erabilera txarrak? Edo zeintzuk dira egon daitezkeen arriskuak? Arriskuak asko dira, bai. Guk ez dugu nahi izan sartu asko arrisku hauetan, ez? Arriskuak azkenean ikusi ditzakegu mamu handi bat bezala, eta pixka bat mamu horrekin apurtu beharra dago. Azkenean, pixka bat jakitun izan behar gera aplikazioak zertarako sortu diren, ez? Eta aplikazioak sortuta daude, eta gu produktu izateko. Eta gure gandik informazioa ateratzeko. Eta inork ez dugu nahi inorren produktu izan, ezta? Orduan, hortikan hasi eta gero jasan ditzaketen esposizioagatikan, ez? Eta esposizioa ez bakarrikan ematen dugun denbora gailu bati begira, ez? Bertan aurkitu dezakeguna edo bertan eman ditzakegun datuak zeini, ez? Dakioken, azkenean guzti horrek ekartzen dituen arriskuei buruz ari gara. Orduan, izen potoloetaz hitz egin beharrean, goazen erabilera on bat sustatzera. Eta uste duzu nerabeak, gaur egungoak heziketa prozesu hori bizi ez dutenak, kontzienteak direla dauden arriskuetaz? Adituek, gazteekin lan egin duten adituek esan digutenez,
pixka bat ikusten dutenean zer den benetako izaera hau, ez? Aplikazioek zertarako sortua dauden, eta zein da beraien helburua, eta nola diseinatuta dauden bezala, ez? Bai ikusten dutela azkenean bizi direla oso mugikorrari lotuta eta ez zaie gustatzen. Hau da, beraiek nahiko balute aholkatu gazteagoa den norbait, esango liokete gutxiago erabiltzeko edo engantxe hori behintzat ebitatzeko. Eta nik uste dut kontziente badirela, gu garen bezala, baina horre batzutan neurriak hartzea eta muga jartzea guri ere kostatzen zaigun bezala beraiek kostatzen zaiela. Nerabeak gailua izan arren, komenigarria da etengabeko interneterako konexioa izatea? Ez, noski ez, de hecho, ikusi behar da, eta lehenengo gidan ere proposatzen den lehenengo pauso hau da, zein den beharra begiratzea, ez? Azkenean komunikatzeko ez du zertan interneterako komunexio bat eduki, eta de hecho, horretarako erabiltzen dira baita ere gaur egun, erloju smartu gotxe edo hauek, bakarrikan balio dutela gurasoia abixatzeko, iritsi gera, edo hemen gaude, edo, bai, orduan interneterako konexio bat ez duen gailu bat, izan daiteke nahiko tresna, momentu bateko behar hori asetzeko. Eta, bukatzeko, ez daki zeo zer gehiago esan nahi duzun, zerbait gehiago komentatu nahi duzun? Eskerrak eman beti gida honetan parte hartu duen aditu taldeari. Olatu oso fuerte bat etorri da eta oso pozik gaude. Sortu Euskal Herrian eta orokorrean gizartean sortzen ari den aldaketa edo atzera pauso edo honekin, badakit instituzioetatik ere gida berriak sortu dituzte eta zerbaitetan ari dira, nik eskatuko niek gehiago beste gida bat ateratzea baino, egin ditzatela beste pauso batzuk eman eta pixka bat araudia eta hortan aldaketa batzuk ondo etorriko lirateke, azkenean hori ez, egunerokoan dauzkagun aplikazio horiek gure bizitzatik pixka bat gehiago urruntzeko. Primeran, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik eta zuen gida garrantzitsua gurekin partekatzeagatik. Bale, eskerrik asko zuei Nerea. Ondo izan. Ondo izan, agur Jaiza. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo izan, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus.